3 metro karratu, bide 1500 metro karratua gehi tasa komertziala, gehi guretzako eskupeko bat, 15.000. Ezakit, metro karratuagatik eta okupatzeagatik espazioa tasak ordaindu behar direla. Okupatzen ari geran espazio hau ordaintzen ari zerate edo... Ez da eskaparate bat, artifizialak diren suardiaren zeruan. Donostia ez da, barandilla bat, kotxako badiaren argazki ere duan. Ere askorrak ordea ditu herritarren, barnean herritarren munduan Donosti revoluzionari pirata. Daudenak eta daudenak bihotza eta buruan, buruan, buruan. Building the young generation with chemical welfare and chemical weapons. Politicians, them my police on the